Hasiko gara manualki txertatzen elementu ezberdinak. Hasiko gara hiru hauekin, testu kuadroa, irudiak eta drive, eta kapsulatu atalari edo elementuari emango diogu trataera berezi bat. Hasiko gara testu kuadro bat txertatzen, txertatzen badugu agertzen zaigu testu kuadroa, eta lehenengo gauza gogoratu, CITESek beti lan egiten duela blokez edo atalez edo. Gauza bat txertatzen dugun bakoitzean, zabaltzen da atal berri bat, eta horretan badaukazu aukera aldatzeko ondoa, kopiatzeko edo ezabatzeko atal hori. Eta hemen daude puntu batzuk eta hortik hartzen badugu, mugitu ahal dugu eta ordena aldatu momentu batean. Atal batzuk baldin baditugu, bere ordena aldatzeko. Hasiko gara idazten testu bat, lehen ikusi dugu ja nola egin, eta hemen ja aurretik ikusi dugu pixka bat ja zein formak eman ahal diogu. Testu normala eta tamaina edo, eta normalean ditugun aukerak. Txertatu edo esteka txertatzearen aukera, batez ere, batzutan, erabilgarria. Testua aldatu ahal dugu tamainaz, aukeratzen dugunean klik eginez, aldatu ahal dugu bere tamaina eta moldatu. Agian, 3 zutabe, 4 zutabe edo nahi dugun moduan egiteko. Sakatzen dugunean, ikusten duzuenez hemen agertzen da editatzeko, elementua, eta beste alde batetik ateratzen da, testu hori ezabatzeko. Gero testuak mugitu ditugu beste leku batetik beste batetara. Irudi bat txertatzen badugu, berriro, irudia agertuko zaigu kargatu edo hautatu. Kargatu aukeratzen badugu, betikoa izango da. Ordenagailutik, igoko dugu. Zabalduko da leiho bat, esploradorean, hartzeko. Eta hautatu hartzen badugu, hemen agertuko zaigu betiko menua baita ere. Ohitu behar gara ja menu honekin, eta hemen agertzen da U R L-aren arabera, baldin badaukat hor beste leku batean zabalik irudi bat, kopiatu bere U R L-a eta hemen itsatsi bertan. Googleen irudi bilaketa, hemen sakatu adibidez etxea, eta hor bertan egingo du bilaketa, agertu zaizkigu, hori, etxearekin zer ikusi duten irudiak, hartu bat eta txertatu. Argazkiak zure argazkien bilduma G Suiten, telefonoan daukaguna normalean, eta Google Driveetik, berdin, badaukagu nire unitatea, nirekin partekatutakoak eta azkenak. Mugituko gara, karpetetatik eta hartuko dugu bat. Normalean, azkenak, igo badugu momentu horretan bertan irudi bat, hemen azkenengoen artean izango ditugu. Orduan, momentu batean da, arinena hartzeko. Hartuko dugu irudi bat, klik egin gainean edo eta txertatu, edo klik bikoitza gainean baita ere egiten lortzen da. Berdin irudiekin moldatu ahal dugu bere tamaina eta handitu eta txikitu. Beti hartzen badugu puntuetatik, normalean hartu beti izkeinetatik ondo moldatzeko. Irudia orduan aldatu ahal dugu tamainaz edo aldatu ahal dugu lekuz. Ikusi baduzu momentu batean, hor agertu dira marra urdin batzuk, normalean egiten ditu, hiru atal edo hiru zutabe. Eta hor dauden marratxo vertikalak, markatzen dute non kokatu ahal dugun. Ezin dugu kokatu edozein lekutan. Moldatu behar da beti marra horiekin edo. Kokatuko dugu testua leku batean, eta hemen daukagu beste aukera bat. Eta da, elkartzea edo agrupatzea testuak eta irudiak. Nik hartzen badut testu hau eta sakatzen badut gainean, mugitzerakoan, hemen jarri da urdin marra osoa, horrek esan nahi du atal berri bat egingo duela testuarekin, baina jartzen banaiz justu irudi gainean, irudian agertzen da marratxo urdina. Hor askatzen badut testua, testu hori eta irudia agrupaturik gelditu dira. Orain mugitzen badut, batzuetan ez du hartzen ondo el klik, ez dakit zer gertatzen zaion azkenengo boladan. Baina kostatzen zaio batzuetan, bai, klik hartzea. Ikusten duzuenez, hartu du osoa. Eta orain mugitzen badut leku batetik bestera, mugituko da. Dana batera. Agrupaturik gelditu dira testua eta irudia. Desagrupatu nahi badut, egingo dudana izango da klik egin berriro, baina bakarrik orain testua bakarrik dago hartuta, eta orduan momentu honetan arrastratzen badut beste leku batetara, testua beste leku horretan geldituko da, eta desagrupatuta geldituko da. Agrupatzearena oso ondo egon ahal da, bai izenburua jartzeko irudietan, bai azpian jartzen badugu, azalpenen bat jartzeko irudiaren azpian. Eta Drivetik hartzen badugu, berdin, agertuko zaigu berriro nire unitatea nirekin partekatutakoak eta azkenak, hartzen baditugu adibidez azkenengo honetatik, berdin gertatuko zaio. Hemen agertuko dira, nire Drivera igo ditudan dokumentuak eta, azkenengo elementuak, eta hortik hartuko dut nahi dudan elementua. Eta nahi dudan elementua esaten dudanean da dokumentu bat, aurkezpen bat, kalkulu orriak, denetarik, bale? Edozein dokumentu mota, momentu batean, hor jarri ahal dut. Adibidez jarriko dut hau, zuek egindako aurkezpen bat, ikastaro honetan, berdin, mugitu ahal dut leku batetik bestera eta jarri nahi dudan lekuan, eta txertatuta gelditu da dokumentu osoa. Berdin gertatuko da edozein dokumentu motarekin. Egingo dugu froga bat, argitaratuko dugu. Beti agertzen da daukagun zirriborroa momentu honetan nola agertzen den eta aurretik zegoena eginda. Argitaratuko dugu. Eta behin argitaratuta, frogatuko dugu nola gelditzen ari den. Hemen baditugu irudiak eta hemen badaukagu dokumentu hori aurkezpen bat denez, jarraitu ahal dugu aurkezpena hemendik bertatik. Edo dokumentua baldin badira beti agertuko da hemen, bai hori, Google Docs baldin bada kalkulu orria edo aurkezpen bat edo PDF bat, beti agertuko zaigu hemen gezi bat beste leiho batean zabaltzeko osoa. Eta osoa ikusteko, dokumentu hori, osotasunean ikusteko. Ixten badugu eta bueltatzen bagara, bagoaz ja pixka bat txukuntzen, prestatzen eta elementuak txertatzen sitean..